coño. No sepa. ¿Ya pasada? No. Kaixo lagunok, hemen gaude. Larrango bailara berriz eta gaur Adiazu. Eta Adiazu barkatu. 15 bat biztanle ditu. Osoki. Eta ez zara. Etxe gutxi, baino gozkorrak. Sagardote ere badau. Hau ditugu bertako etxek. Hemen kontzejuk bilera egiteko indako txabolatxoa Don Francisco apezpikuak berenkatu zuen hauen dela bi urte. Hau txorimalo modukon bat edo ez dakit ikaratzeko txoriko. Lotua dago. Lasai. Aldizuko parrokian gaude. Benetan ederra, Dana, urbiliko boia, nola da. Paisajea. Frontoia, baita batean. Eta gero, hor, atriua, ederra. Eta hasierako, gara hasierak, erdi arokoak, zaten dute, gero 1800 eta piko, inzuten, derritu. San Lorenzo, zaindaria. Eta xotinek lortu du. Xotinek lortu du. Earki kostata lortu dugu. Elizen sartzea. Grande. Hoi da, berak dauke, berak dauke, hoixe. Arturo Erregearen ezpata. Hemengo erretabloa 17. mendekoa da. Baina imaginak ez dire garaikideak. Bai, barroko hasierako aldare badu, erretablo badu, eta erdian San Lorenzo, baina San Lorenzo eta jau modernoa da Iruñetik ekarria, Iruñeko San Lorenzo barrokotik ekarria. Gero Jesusen bihotza, ama bizitzen zeuratzea, eta goian gure San Miguel, arabarkoa. Hoxe da, pixkateniko elize, eliz txikia da, oso eliz txikia da, oso politia, oso politia. Hemen obra ederra intzan, kalbariok eta dena, harria biztan utziz, badegu 16. mendeko Santo Kristo eder bat. 16. mendekoa. Eta baita ere bataio pontea erdiarokoa dugu. Beste kalefazio moduko hauek, moderno xamarrak, baina 20. mendekoak. 20. mendeko zeak. Eta gero badegu baita ere hola batetan. Eta konfesionari. Eta hemen gutxigatik enituen ere egunak bukatu. Hemen zintzili gelditu nintzen. Falso tetxutik. Horaino, bai, eta sekuleko kolpea hartuko nun. Erori izan banitz hortik. Baina, jainkoari eskerrak ez San Pedroren irudia. Eta hemendik bista ederra, erretabloarena. Sakristin badegu maketa bat zoragarria, Salesianotako gaztek eta eindakoa, alde batetik elize, eta bere frontoia egin eta dena, oso oso gauza polike. Maite, ispilu bat, ispilu bat, etorri etorri, bintxe, ikusten da. Behiek eta txekorrak. ¿Qué pasa? Hola.
teietan agertzen da gurutzea. Teia beltzez, hola jarri zuen hemen aitzu ziren langile portugesek. Eta hemen aldiazu dauken bizta ederra Araitz aldera, hemendik ikusten da ze leku zoragarria eta paregabea den. Ikusiko dugu Araitz, han ikusten dira balerdi eta intza, gaintza, uztegi, azkarateko basarrik hemendik ikusten dira mailoak biste-bisten. Oso leku, bai, txutxurre denak agertzen dira. Eta hemen kanpo santua. Inguru giro edarra honetan. Bai, ikia da, bai. Piztu da Kristo, aleluia, gure handago, aleluia. Han gorriki ikusten da, bi menditxar tarten, hortxe gorriki. Eta? Beste bat arte, despeditzen ga. Hoxe, ondo segi. Hai, bai.